Toin lanera. Bale, eta non iten duzu lan? Etxien. Etxien. Zer da, telelana, gaur egun oso ikona? Etxien, etxeko lanak eitzen. Unbiek zain du, eta... Osa, etxeko gizona? Bai. Aize pollita, ongi. Hori behin inbida. Ba, more, klaro, Ez da oso oikoa gaur egun, oza... Bai, baina. Bueno, oza, tokatzen dana. Bai, bai. Arrituta gelditu naiz eta zbera etxeko gizona da. Iretzen zaiz zerbait superpollita, eta beharrezkoa, eta bueno, orain kontratuko gara nolakoa den bere bizitza. Hola, egunon. Egunon, kaixo, Egunon. zelan. Bueno, eta erosketak inbar duzu? Bai, Venga, eta a pixkat ver. erosita. Zestan jokatzen dut. Ordu gitxi edo bihar dotelez horre lanera, etxien lan eitzeko aukera moten dauz. Beste lan bate aurkituko banean, beste nonor kontratu bidu Claro. umiek zaintzeko eta etxeko lanak eitzeko, eta erabaki genuen ez da bela merezi. Hobeto, beraiek ongi egoteko. Bai, eta egoera horrekin posik zaude, Bai, eroso. oso gustora. pozik. Ongi. Asko disfruteten dut umiekin, Normal. egunero esnatzen dutez, neurekin gozaldu, baskaldu, eta euren gaztearoa eta euren bizitzareko parte banaz. Zuretzako. Bai, oso Horre politxe. egoteko. Ongi, Oso politxe. poste naiz. Bai, azkenean harrituta gelditu ginen. Ez dugu horrelako jendea zautzen, ez? Azkenean gehienetan da etxeko Andrea, ez etxeko gizona, eta bai egin zitzaigun biei desberdina, ez? Zerbait berria. Nire ustez oso garrantzitsua da, bebai, olako egoerak, sozietatean ikustea, Bai. hori, normaltzat hartzeko, eta hori, A venga, ber, barazkiak non? Hor gainean, Ordona. ogia hemen itxiko dugu. Nire mazta etxean daula nien, Bai. aldotzu saludeu, eta... Venga, erran diegu Ah, kaixo. primeran? Gazi. Vale. Arato, nahi dut ezautu. Bego. Kaixo. Kaixo, egunon. Inez eta Aitor. Ongi etorri. Mi esker. Lanien da eta gero itxiko Vale. dugu. Bueno, Baskaltzen Animo. dugu gara. Perfecto. Orokorrean, nire amak egiten ditu etxeko lanen, kopuru gehiena. Azuek etxien zer? Ipitzen da zue... Bueno, nire aitak ere laguntzen du, baina adibidez plantxarekin ez dut inoiz ikusi. Inoiz. Ni be Ameriketa juna horretik, Bai. enek izen nun zeuden bez, lavadori. Jausik. Eta orain badakizu. orain bez. Badakizu. Oin bai. Nire esperientzia adibidez izan zen, nintzelaiko unibertsitatean, ginun horrela dena konpartitzeko, eta normalean gizonak usto zen bere arropa hor, eta nik atrabar nuen idortzeko ezetera. Baina, bueno. Emakume bat ikusten dut, bai, beti. Orokorrean betianik lotuta egon da emakumei, beraz, berrogei urteko emakume bat, imaginatzen dut. Espero zinun horrelako bizitza izatea, etxe gizona bezala, edo... Gogorra da, ni beti izaten dut, danak esaten duzten. Lanik ez duzu eitzen zuk, nik lan eitzen dut, kobrau ez. Hau lan asko da, baina etxeko lanak egin bidiz, eta... Miamin aldrebez izaten zan, zestak bai denbora gehiago kentzezten, Bai. eta emazteak eitxe ban etxeko lanak. Hona etorri ginen nien erabaki genuen begok lan egin eta nik etxeko lanak eitxea, eta egizan, Claro. gustora. Jendeak zer esaten du, edo zeo zer esan aldizute? Egia da, hondik jentiari arraro itxek jakola etxeko lanak guk eitxia. Baina, bueno, egia zen eure galtzen dabe. Hau oso lan polita da, familian egoteko denpora gehiago dau, eta aldaben familia pani pentsa dut ingo dabe, egin biko bela. Egia da, familia danak ez daukela hori aukera, baten bate etxien egotie lanak egiten, baina egia esan oso gauza politxe da.